Kaixo, gaur Gazte-astearen azkeneko eguna daukagu, larunbata, eta gaur goizean antolatu dugu sortzaileen azoka. Uste dugu garrantzitsua dela arteko hizpon propioari leku bat eskaintzea eta Gazte-astean gaur izan da eguna horretarako. Merkatutik logikaditak sortzen diren kultur espresio eta arte espresioei leku bat emateko. Eta bueno, gero bukatzeko arratsaldean daukagu herriko artistak, Endoa eta Aurreka jotzen dute, gero ere daukagu Smok eta bukatzeko Lex DJ Crazy. Eta hau dena ikusgai Saloa Telebistan! Arte. Ni Andrea Esparza naiz eta marrazten dut normalean. Nik badaukat tituloa grabatuan eta estampazioen tekniketan. Gehien bat egiten dudana bada margotu eta marraztu, ez daukat tailerrik ez da ezerrez. Baina, bueno, espazio hauetan laguntzen didana bada egiten dudan lana ikustea. Azkenean, sare sozialetan askotan ez da ikusten, naiz eta zerbait berria izan, ez da ikusten, sobre todo, jende gaztearen lan guztia. Eta leku hauetan, azkenean jartzen dizut ere bai aurpegia. Nire ilustrazioen Instagrama bada AANN_teixa. Kaixo, ni Amaia naiz, erdibeltzen atzean dagoen pertsona. Normalean kolasa hizkuntza gisa erabiltzen dut, eta hau da egiten dudana. La tengo en euskera. Garrantzitsua da espazio hauek sortzea, lehenik eta behin gure aukera emateko, gure lana munduari erakusteko, eta bigarren beste partetik ere gure artean ezagutzeko eta aukera berriak sortzeko ere.